Egunon guztioi, Jan Andreok, Miramar Jauregian aurkitzen gera, eta udako ikastaro baten berri ematera natorkizue. Irailaren 2 eta 3an, Donostian bertan, adimen artifiziala gizarte berrikuntzarako ikastaroa jorratuko dugu. Berau, galdera bezala plantatuta dago, galdera markarekin. Beraz, dakiguna kontestua honakoa da, ez? Adimen artifizialaz bolo-bolo dabil, edonon aurkitu dezakegu, medioetan, erakundeetan, industrian, enpresetan, oso naturala bihurtu zaigu adimen artifiziala egunero gure inguruan izatea. Baino, agian, gutxiago jorratu dugu gizarte inpaktua, adimen artifizialen gizarte inpaktua, eta baita ere, subirautza digitalaz ez dugu agian aina hitz egin. Beraz, udako ikastaroak teknologia emergenteak ekarri nahi ditu, taularatu nahi ditu, alegia blockchain bezalako teknologiak edo datu kooperatibak, eta berauek berrikuntza sozialarekin uztartu nahi ditu. Datu gobernantza, datu kooperatibak, berrikuntza soziala, hori izango da gure temarioa, gure izpidea. Izan ere, dakiguna da mundu mailan disrupzio teknologikoak ere sortzen dituztelako nolabaiteko arrakala digitalak, baita arrakala sozialak. Zentzu horretan, gure begirada globala izango da, eta ekarriko ditugun kasuak Euskal Herria eta estatuaz gaindi nazioarteko kasuak izango dira, Guadalajara, Mexiko adibidez, edo Nairobi, Kenian, edo Mumbai, Indian izango ditugu izpide, eta islariak ere Londreseko UCL-eko katedronaren Aiona eta katedraduna izango da gurekin, berak sekulako proiektu bat zuzentzen ari da momentu honetan, Regional Futures deitzen dena, eta oso datu berriak ekarriko dizkigu onera, Miramarrera. Bestalde, izango dugu Conor Espellisti, bera da Decentralization Research Centereko zuzendaria, eta berak ere, teknologia emergenteak ere garatuko digu. Beraz, nik uste dut, eta Euskal Herrian egonik badakigu, euskerak bere horretan oso ibilbide oparoa izaten ari dela adimen artifizialean, eta lidergo posizioa daukala Europan. Eta galdera litzateke zergatik ez garatu teknologia eredu deszentralizatu eta inklusiboak beste alor batzuetan ere, non afektatzen da industriari, eta afektatuko dion baita ere euskerari. Beraz, labur bilduz, debate sakon bat izango dugu, praktikoa baita ere, ikerketa ekintzaz jorratuko duguna, egun terdiz egongo gara hemen, eraikin zoragarri honetan, 3 hizkuntzatan izango dugu, inklusibo alde horretatik ere, ingelesez egingo dugu, gazteleraz egingo dugu, eta noski euskeraz ere egingo dugu. Doakoa duzue, beraz animatu zaitezte, eta parte hartzea bi modutan izango dugu, offline, alegia aurrez aurrekoa, eta online digitalki ere partaideak jadanik ari dira matrikulatzen izen ematen. Beraz, besterik gabe, animatzen zaituztet bertaratu eta gurekin egotera egun horietan. Eskerrik asko.